Kontsulta egunerako hiru aste besterik ez dira gelditzen, baina bide luzea egin dugu aurretik. Ia urtebete pasatu da dagoeneko Donostia Galdeketa Plataforma sortu genuenetik. Herri galdeketen protokoloa jarraituz, hiru urrats nagusi egin ditugu galdeketaren bidea. Lagunok, hasi da Donostiko galdeketa, bihartik aurrera, bozka aurreratua abian izango da. Hitza hartzeko unea da, etorkizuna gure eskuetan dago. Gure esku dago. Bestaren bileratan, kompetentzia, mesedez, harutzen. Eskua, mesedez, eskua gara, gure eskua dago.